Niretzako negu gorriak eta beraiek denak niretzako oso garrantzitsuak izan dira nire bizitzan, nire bezaroan, musikalki, sozialki, kulturalki, arlo guztietan nire bizitzako taldea izan da. Lehenengo kortatu eta gero negu. Gauratzen dut eguna eta deia oso ondo, nik uste bizitzan gogoratuko dituan momentuetako bat izango dela hau. Eta etxean egon da Ferminen deia, eta kontatu zidan mobida guztia, eta ni ba, guztiz unkituta. Jode, nik horren ahotsa jartzea, nik uste nire karreran zehar, ba, momentu unkigarrienetariko bat gehienez bada, zalantzari gabe hau izan zela. Nik horren ahotsa jartzea Ferminekin ondoan, eta ba, garrantzi handia zeukan momentu bat, eta bestalde, ba, ni nire ahotsarek ere egin behar nuen lan baita ere, eta etzan imitazioa bezik eta ba, nigandik ba, Inigoren ahotsa jarri al nuen bezala, baina batez ere hori ba, maitasun da eta modio handiarekin egia esan, eta baita ere deia bezala ba, gogoratuko duena segurazki bizitza guztian. Ez dago irautzarik, kanturik gabe!